Gizartea etengabe ari da aldatzen, eta hori dela eta garbi ikusi dugu hezkuntzak ere hala egin behar duela. Aldaketa horri erantzuna ematera dator ebidentzia zientifikoetan oinarritutako ikasketa mota berria iraurgira. EBizi proiektua. Baina nolakoa izango da aldaketa hori? Hezkuntza espazio berriak sortuko ditugu, non maila bereko ikasle guztiak elkarrekin egongo dian eta hauek hainbat irakaslek gidatuko dituzten. Orduan, ikasgaiak eta testu liburuak sortzen dizkiguten mugak eraitsiko ditugu eta proiektutan oinarritutako lan kooperatiboa bakarkako lanakin, taldeko lanakin eta aurkezpenekin ebaluatuko dugu. Bestalde, tutoriek ordu asko pasako ditu bere taldiekin eta horrek beste bi muga hausteko aukeria emango digu. Arazo pertsonalak sortzeienien horiek detektatzeko erreztasun handia izango du eta arazo akademikoek daudenien horiei erantzune lehenua eta hobeto eman ahal izango diegu. Eta, baso eskolan lan itien helburu nagusia izangoa, naturakin kontaktu zuzena eukitzi, ez? Bai gure ikasliek, familiek eta irakasliek. Alderdi hortatik ikusten dugulako gaur egun badagoela, hutsune bat. Eta, naturak eskaintzen baliabideek erabiliko ditugu, ikasleen garapen integrala sustatzeko. Beti ere, ikasle bakoitzen indargunik eta ahuleziek kontutan hartuko je, aniztasunei, benetako erantzun bat emateko, ez? Elkarbizitza osasuntsu bat eraikitzeko danon artien. Eta, gure ikasleek natura ez badebe ezautzen da, ez badebe maitetzen, ez die hau ulertzea iritsiko. Eta ulertzen ez badebe, ez debe babestuko. Eta, etorkizun baten gure ikasleek ez badebe zaintzen natura, nork zainduko du? Azpeitiko etorkizuneko herritarrak hezten jarraitzeko hezkuntza proposamen iraultzailea dela sinisten dugu. Zu ere!